Juan. Mavi bateko radio egiten ditu ordua baloia. Bizea Marcos Eltza lehenengo kera izan daiteke. Eta justu justu urrundu dute ondarroarek. Alboko zakea, tolosa lehenzat. Lehenengo aduruta, bere herrian. Ordua, diraketa. Dute Boritxoek, berriro Rodrizius baloiarekin. Erdiraketa, oso ona. Eta hola, Asierren falta de buruz. Orain luze. Eta korner nari bazi du. Korneraren erdiraketa. Ui, hortiketa eta ateko sakea. Eratzi garen mutuan, Tolosa erasoan. Gazte, eskubi galetik, erdirak eta atezainen eskuetara. Eta inigit horrentzat, pase txarratzera, tira eta bilatu, atezainari, Markelek. Arrutarren lehen gola. Errebote batean. Ezkizatzea joan den unean. Iku de burukan hor. Zera Tolosa lapurtu du. Hor da Tolosarrak. Pasea sakonean eta... Araiak ez dañaren eskuetara. Venga, ba! Saka! Ekatzera ezin izan du baloi hori. Saka! Atera, ondarrutarrek orain ere erasoan. Eta baloi bat zuzenean kanpora. Atzeko sakeat. Luz atera du, orain marke, ez du asmatu. Ustua! Amor, Gabi, ba! Gabi, Gabi, Gabi! Gira dute alboz, zaitarrek. Aixin moztu. Ibiltzat, baino, hori da, lapurtu dute baloi hori. Luze jo du. Ibiltzat. Ordoa, autopaseare egin du. Atzera, jaurtik eta Rodriguez. Eta zinean, baloi hori. Ipoz. Zera, erdirak eta orain. Hostia, hostia! Eta ez du, baloi hori erremat. Ba, darutaren atrako dute, zuzenean, eta Matiaz seguru. Matiaz Torres. Osa, esan duten jarrak moztu du, kartera lapurtu dio, lehar robado la kartera esaten den moduan. Erdirak eta Mikel de Alba Gularrekin, jaurtik eta... Eta behin baina geratu du. Aztea urtera, egun du ateratzeko. Jotu demostu du, Rodrizius. Que buena! Girak eta, nartelen eskuetara. Amurrea geratu da. Horain pasea, buruz. Jokale lleba lurrean dute. Erdirak eta motz atera du. Atera, la hostia! Lapurtu dikartera, ordoa. Erdirak eta... Erdirak eta... Eta goa! Tolosaren gola, berrogeita irugarren minutuan, buru, eta plantxan, eta errepika pena ere hor duzuen, replay esaten den moduan. Baina, dute baloi hori moztu. Ditu rentzat.
Va, mira qué tal ayer vino el chat. Ven hacia. Hirugarren minutuan, bi eman ditu epaileak. Hirugarren minutuan geraia, ez du presik epaileak. Eta orain zebat, hiru puntuak, erazkariaren espaldian geratuko dira. Azkenean, garaipena, Mikel Arropa, bingaren.